Kaixo guztioi, bideo honetan ikusiko ditugu gatz hirutarrak, oraindik landu ez ditugun konposatuak, eta joango gara ikusten izendapen ezberdinekin zelan entzenatzen ditugun. Hemen egingo dugu izendapen sistematikoa, baina aurrengo bideotan ikusiko dugu tradizionalean nola ditzen diren. Gatz hirutarretan izaten dugu metala, ez metala eta oksigenoa. Parentesiak agertu daitezke edo ez, depende hemen agertzen den zenbakia bat den edo ez, baina beti daukate itxura hau, ez metala gehi oksigenoa batera eta horretik metala. Orduan, hauek zelan izendatuko ditugu izendapen sistematikoa. Lehenik eta behin metala nolakoa da ikusiko dugu izena, metalaren izena, eta hemen zenbakiren bat agertzen bada, azpindizean jarri beharko dugu betik aurrizkiak di, tri, tetra eta horrelakoa. Ondoren, ikusi beharko dugu hemen zenbakiri bat dagoen edo ez parentesiari aipamena egiten diona, eta aurrizkia jarri behar diogu baitare. Baina hemen asterisko bat jarri dut, ez dugulako esango di, tri, tetra, baizik eta bi, tris, tetrakis, pentakis, hexakis eta horrelakoak. Eta ondoren barruan agertzen dena, izango da oksigenoa bere azpindizearekin, aurrizki normala, di, tri, tetra eta horrelakoak, oxido, eta gero ez metalari beti atxikituko diogu ato hitza bukara. Adibide batekin errezago ikusiko dugu. Fijatzen bagara, lehenik eta behin daukagu hemen burdina, hemen sufrea eta hemen oksigenoa. Beraz, izango dugu, lehenik eta behin azpindize hori bihurtzen du di burdin, eta orain, nola hemen daukagun zenbaki bat, erabili beharko dugu, hemen agertzen den tris atzizkia. Tris, eta parentesi artean, tetraoxido, lau oksigeno agertzen direlako, tetraoxido, sulfato. Eta beti izango da, ato atzizkiarekin. Beraz, hemen oxoazidoekin aldatzen den ia gauza bakarrak esan genezake da agertzen dela hemen zenbaki bat hidrogenorekin agertzen esena eta izendapena ezberdina dela. Beste adibide bat jarriko dugu. Ikusten dugu, hau guztia batera dago, ez pentsa hemen ez dago inolako utxunerik, baina usten dut bazpara jakiteko parentesiak egotegotan hor jarri beharko zirela. Orduan daukagu lehenik eta behin sodioa, eta nola bi bat daukanez hemen aurrizkiari jartzen diogu di, ondoren metalaren izana. Aurrizkia, hemen ez dugu jarri behar, ez dagoelako parentesirik, beraz aurrizki hori ez dugu jarri behar, ez berdina izango litzatekena, eta oksigenoaren aurrean jartzen dugu tri, oksigenoak 3 bat daukalako, eta bukatzeko beti, ez metalari, beti atxikitu barzaio bukaeran ato hitza, kasu honetan karbona denez, karbonato. Eta horrelako litzateke. Ez dauka misterio gehiagirik, ez da salbuespenik, orduan sistematikoan gatz hirutarrak horrela izendatzen dira.